Alde batetik udalaren oso, garrantzitsua eta atseginare badela, ikustea, herrian, herritarrak handik ere bautela gauzak antolatzeko gogoa eta gauzak egiteko gogoa eta grina. Herri honi nolabait bizitza eta bizitasuna emateko gogoa, eta gaurkoan, aitzaki da piparra, piparra baino gehiago kasuntamentzat piparraren inguruan atera duten abesti bat. Lehenik eta egun nahi diguna da bizka bat aurkeztu, gala Ibarra 7-8 batzi taldea, gala lau eguneko talde bat, nahi diguna da piparraren, Ibarrako piparra nola bat bultzatu eta sustatu, ez? Produkzioa pixkat, ezten da uztailean eta irailea bukaera alde urriran orduan bukatzen da, ez? Horregatik zentzu hori uztailetik irailerako tarte hori. Eta gaur erkazten dugun besteetako bat, da piparraren abestia, ez? Leheno esan da bezala, herriko musikariekin eta grabatu dana, eta guk lan egiten dugu bi hildotan, bildu nagusi dauzkagu taldean, ez? Bata dela piparra herriratzea, eta bestea dela piparra munduratzea, ez? Deitza duguna. Horreneko hildo hortan egiten dugun lana da, sensibilizazio lan bat, umeekin eskolan egin dugun bezala, egia piparra munduratzen, ez? Bigarrengo pauso hori ematen. Eta hor bai ematen nahi gala, indar asko gehiago, sare sozialetan, argazkitan, bideotan. Egun horretan piparra bertan egongo da, eta nahi duen guztien buztutxo bat jarriko da, eta piperra horrei izena jarri alizateko aukera izango da. Eta aldi berean, nahi duen guztien argazkitxo bat atera, piparrarekin, eta... Badamazki egun batzuk hor pipar erraldoi bat hor Ibarrako sarreran, ez? Hor Jose Barik atea du pipar bat. Oin behar debula, zeatik ez abestigatik, horri? Esan nion, Juanma hilaundukoiak letra egiten, eta letra, behak intzon lehenbiziko letra etxo bat, edo binarte pixketa doztu gendun da, eta gero ni musikatxo bat, pixkat prestatu nondor da, gauza zikon normal. Juanmak eta biok asko maite ditugun instrumentuk egia esan, baina metalak, eta dultzinak, eta atabalak, eta abeslarik eba, baina die instrumentu batzuk kriston indarra izatetik aparte nik uste izate herri izateakin oso lotuta. Nik uste beste freskotasun bat, beste bizitasun bat daukela, nik uste herriko jendea notatzen da hor da bilela.